Udalak azken portu auzoan dauden aparkaleku arazoak kontutan izan da, Gurmendi kalean lurpeko aparkaleku bat egiteko asmoa du eta lanak dagoenekoz martxan dira. Behin amaitutakoan, 160 kotxe inguru bertan sartu ahal izango da eta arazo honi irtenbide bat ematen hasiko zaio. Aparkalekuaren gainean geratuko den plaza birmoldatu egingo da eta bertan zer egin ezagutzeko, hau da, inguruko herritarren iritzia ezagutu nahian, udalak uztailean Gurmendi parkearen inguruko bizilagunei galdeketa xamur bat bidali zien. Euren iritziak eta lehentasunak zehaztu ditzakete galdeketa horren barne eta gogoratzen zaie oraingo honetan hau jaso zuten guztiei, erantzunak itzultzeko epea abuztuaren 31an amaitzen dela. Horretarako udaletxeko herritarrentzako arreta zerbitzura jo besterik ez dute astelehenetik ostiralera, goizeko 8:00 3 bitartean. Bizilagunen ekarpenak ezinbestekoak direla diote udaletxetik, beraz, gero aitzakiarik ez jarri, oraintxe duzue zuen ekarpenak egiteko aukera eta aprobetxatu.